A8ko Jukutria, Infozazpi irratiko mikroirrati novela. Aurreko kapituluan. Mendiruze irabaztea nahi duk? Bai, Mendiruze horrek irabaztea benetan? bai. Esandakoa. Mendiluzeren alde egin, bestela. Iñaki Muruari bidaliko zizkionak zuen Jukutriaren frogak. Matxin, inguruko norbaitek izan berdik. Begiratu aurpegi ezagunen bat ikusten doa. Aurpegi ezagunen bat, bek erabidea zoazan inguruko denak, ikusian Unai Elizazu kamisetaz jositako furgonetarekin. Begira, ondoan Xavier Silveira, hori ere ezkutuan txapelketara. Eta hor, Estitxu Eizagirre. Hobe luke argiako bertso kronikak berak egingo balitu. Eta ez beste listo usteko hasi berri pare horrek. Hauetako edozein izan ziteken, Joane. Baina, noak irakutsi hori? Erotu egin aldo? Mendian gora hasi duk ez da, ba? Segi atzetik, Joane! Ni? Ire gidatzeko gaitasunak ondo erakutsi ditun lehen. Segi atzetik, bere izango dun gure susmagarria! Bosgarren kapitulua. Joane, kontuz! Ia pinu horren kontra jodun! Nora begiraago! Ea Matxin, aurreko lan jodega zer jau. Lehen baino gertuago ala urgunago? Gertuago baina... Orduan isiladi, onintzen beitak mai bueltan baino gehiago hitz egiten duk eta... Aizan, eta txantajeatzaileak pistolaren bat badin? Bo, ez duk eguntza gailtzeko. Eskelan ondo geldituko duk. Joane Azkaine eta Matxin Arizmendi. Durango parean hil ziren pinu baten kontra jota. 2017ko abenduaren 17an. Euskal Herriko bertsolari txapelketako finala handiaren egunean. Zer gehiago nahi du? Aurretik dugun hori norden jakin, hori nahi diat. Gainera, ez gaituk gaur hilko. Ni ez behintzat. Ikusi adiat nire heriotzaren unea. Eta ez duk mendiko pertsekuzio batian gertatzen. Ara, eta non geratzen duen ba? Bertso musikatuen saio baten. Hasten ditut. Bolando boi, bolando bengo, doinoan kantatzen. Entxaladako azeituna kontrako estagira joaten zaidak, ez tulka hasten auk, baina ez zagok ezuga kanporatzeko modurik. Eta gogitzen hasten auk, gero urdintzen, azkenik moretzen eta... Bale, ez kontatu dena. Joder, Joane, bistatik aldu dinagu. Nonik hasi duen hori egiten? Sebastian Laizasorikin entrenatu ninduan autoko karneta ateratzeko. Begira, Matxin, pare-parean jau, berriro susmagarria. Aizan, autoa ezaguna egiten zaidan, baina ezakinan nondik. Ez dun finaleko bertsolariren batena izango. Gaztelu mendirena ez beintza. Haren Renault Kangua 5 kilometrotara ere zautuko nikek. Amak, arraultzeak banatzeko erabiltzen zuen kotxea. Eta berak berri bat erosi behar eta berdin-berdinak kopiatu zuen. Ez, Gaztelu mendi atzotik joan adun hotel batera, finalerako konzentratzera. Ez dun ba ametxen kotxea izango. Favorez. Ik imaginatzen duk amets kotxe hori doan abiadan mendian gora ero moduan. Ez da finaleko beste inor ere. Izatekotan, sarriegik zaukak Racing zale itxura handiena. Baina Joane, horrek ez zaukan logikarik. Gu sarriegiren aldeko konplota egiten ari gintuan. Eta pareko horrek deitu ziguk konplota Mendiluzeren alde egiteko txantajeatuz. Sarriegik ezindik izan. Hemendik begiratuta, buruzoila ematen dit. Ez dun ba... Zer esan nahi duk? Bera dela? 15 minutu barru hasiko da Barakaldoko Bekeko bigarren pabilloian denok itxaroten ari ginen ekitaldia. 8 bertsolariak prest daude gaurko final handiari ekiteko. Itxaron,
Mikrotik esaten didate ezetz, Aitor Mendiluze ez dela oraindik bekera iritsi. Antolatzaileak kezkatuta omen daude, saioa hasteko 15 minutu falta dira eta inork ez du Mendiluzeren berririk. Beraduk, Matxin, beraduk, Mendiluze berbera. Baina ez dinat ulertzen, zertarako sartu behar zinan Mendiluzek alako lio batean. Zergatik txantajeatu gaitin. Bestela ere, badin txapela irabazteko maila. Naskatuko zuen beti itzalian egoten. Beti bigarren planoan. Beraduk, bertsolaritzako Jan Ulrik, baina alde bakarrarekin. Ziklismoan, zaletu guztiak Ulriken alde zeudean. Bertsolaritzan ordea, jende guztia zagok favoritoen alde. 10 minutu barru hasiko da finala eta bertsozale elkartetik jakinarazi digutenez ez da Mendiluze bakarrik beken falta dena. Joane Azkaine Gai Jartzaiaren eta Matxin Arizmendi epaiaren berririk ez du inork. Familiakoek diotenez, gaur goizean normaltasun oso zatera dira bekera bidean, baina ez dira iritsi. Ertzaintza bilaketa lanetan dabil eta ez du hipotesirik baztertzen. 10 minutu dizkinagu Joane. 10 minututan Mendiluze harrapatu, kotxean sartu eta bekeraino iritsi behar dinagu. Sakatu azeleradorea! Gehiago! Gehiago! Ikustak, ze begiratu bota digun Mendiluzek. Ze uste dik, oje? Matxin, 3 kontatuko dira. Eta 3 esatean. Salta ezak bere kotxerat, ados? 1, 2, Nola? Zer nahi dun? Ni akabatzea? Matxin. Bale, edo kale? Ez aukerari? 3 esatean, saltazak? Ez! Utzi da niri volantea. Ik esan dun lehen gaur ez dela aire eriotza eguna izango, ezta? Ba, salta ezakik. 5 minutu falta dira goizeko 11etarako eta oraindik ez daukagu beken falta diren 3 berririk. Aitor Mendiluze bertsolaria, Joane Azkaine Gai Jartzailea eta Matxin Arizmendi epailea ez dira azaldu eta antolakuntzakoek ez dakite saioa bere horretan utzi ala ez. Ertzaintzak bilaketa masiboa abiatu du, baina oraingoz ez dago haien arrastorik. Matxin, utzi zozokeria. Eta saltazak. 3, 2, 1. Baina, Joane! Saltazak! Salta! Aupa! Mendiluze, harrapatu haut kabroi hori. Txapela irabazi nahiuen trampa eginda, Ba orain ikusiko duk. Ikez, sarriegik irabaziko dik txapela. Mendiluze? Mendiluze? Non sartu da Mendiluze? Joane! Lagundu idan, desagertu egindu nau. Joane? Joane, non nago? Iere falta? Baina zer gertatzen da hemen? Zergatik ari da dena desagertzen? Zergatik desagertu da zuaitz hori? Eta horko belardia eta ara? Zergatik dago hainbeste jende horre xerita baina hau ez da baso bidea, hau bek da. Eta zerari naiz ni? Epaien mailan eserita eta zerari da Joane hor, taula gainean. Aiba, eta gaia jartzera doa gainera. Ez zute zer ulertzen. Altza Aitor Mendiluze eta Aitor Sarriegi. Zu Mendiluze Gai Jartzailea zara. Zu Sarriegi berriz epailea. Euskal Herriko bertsolari txapelketako finalaren eguna da gaur. Goizean goiz, etxetik atera zarete bekera bidean. Baina azortzian, zoaztela, sekulako auto hilararekin egin duzue topo. Eta hor zaudete, ez atzera, ez aurrera. Mendiluze hasita, 3 bertso, 8 tikian.